Munduko animalirik mespreziatunetako bat entzuten ari zara. Saguzarra. Egoera normalean gizakiok ezin ditugu beren txistuak eta karrasiak entzun. Baina horrek ez du esan nahi ugaztu negalari berezi hauek isiltasunean bizi direnik. Ez ditugu entzuten, ez? Aparatu bereziak behar ditugu, ultrasoinu detektoreak, egiten dituzten soinuok guretzako entzungarri bihurtzeko. Beldurra eta siniskeriak tartean ospetxarra oso dute gurean. Hollywoodek ez die bat ere lagundu askotan izan baitira beldurrezko istorio eta filmetako protagonista. Dracula, deabruaren laguna, odoltzalea, odoljalea, zikina, ilunpetan bizitzen dena, gauzalea, gauekoa eta gainera hegalaria, zikina. Hori gutxi balitz, 21. mendeko izurriaren errudunaz hartu dugu. Saguzarrek aldute koronavirusa zabaldu izenaren errua. Egia ote? Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri entzule Zientzia puntu-puntuan podcastaren 4. atalara. Orain arte zuten fama txarra ez bazen nahikoa, azkeneko urte honetan guztion agotan egon dira. Saguzarrak koronavirusaren errudunak direlakoan gaude. Zer diote zientzialariek gai honen inguruan? Marian Apal, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea eta biologian doktorea da. Berak lagunduko digu erantzunak aurkitzen. Ongi etorri. Eskerrik asko. Saguzarrek koronavirusa kutsatu digute. Askotan entzun eta irakurri dugu azkeneko urte honetan hori. Baldago evidentzia zientifikorik, bai aiztapen horren atzean. Egia da, saguzarrek birus espezie asko dituztela. Bere ezaugarri fisikoen gatik, mantendu ditzaketela birus bizirik asko, baina kaltetuta izan gabe. Baina hemen, koronavirusarekin eta nazten ari dira bi konzeptu, jatorri epidemiologikoa eta jatorri evolutiboa. Saguzarrak bai dira koronavirusaren jatorri evolutiboa. Orain ezagutzen dugun koronavirusen antzineko bat saguzarretan bizi zen. Baina gizakietan eta saguzarretan aurkitzen diren birusak alderatuta ikusten dugu zinezkoa dela saltu bakar batez saguzarren gandik gizakietara pasatzea ezinezkoa dela. Aldaketa asko eta asko egon direla tartean. Horrek esan nahi du bai izan daitezkeela jatorri evolutibo baina ez epidemiologikoa. Erruduna bera da, orduan? Noski ezetz. Gurera iritsi arte pasatu izan behar da beste goztenetatik. Goztunak edo beste espezie batzuk. Aipatu dira sugeak, aipatu dira pangolinak eta beste ugaztun batzuk. Orduan derrigorrez beste tarteko ostalari batzuk egon behar dira, hori seguro. Eta gainera, esatea espezie bat, animali talde bat erruduna dela, izatekotan gu izango ginakela errudunak. Bere habitetan sartzeagatik eta saguzarrak basoetatik hartu eta jateagatik eta izatekotan guk. Beraz, lehenengo evidentzia. Ez dakigu nondik pasaden birusa gizakiongana. Eta bigarrena, koronavirusa gure bizimoduaren ondorioa da. Izan ere koronavirusaz gain, azken hamarkadotan hainbat gaixotasun berri azaleratu baitira munduko eskualde guztietan. Ez alda orduan aldrebez, guk egin diegula min beraiei. Saguzarren populazioak oso sintokorrak dira. Urtean bakarrik kume bat dute eta horrek esan nahi du kolonia bat kaltetzen denean kalte izugarria egiten zaiola taldeari. Urte bakoitzean bakarrik kume bat dute eta gainera taldeka bizi dira kolonietan eta zeo zer gertatzen bada eta kolonia mintzen bada edo izorratzen bada eragin izugarria izan dezakela populazioan. Eta gizakiok badugu modu asko kaltetzeko. Adibidez, pestizidak erabilita. Pestizide bat erabiltzen badugu eltzuekin eta gero saguzarrak edo zitzekin eta jaten badituzte kutsatzen dira eta hiltzen dira. Habitat izorratzean, zuhaitzak, koloniak jartzeko erabiltzen dituzten zuhaitzak moztuta. Eizarako erabiltzen dituzten habitak kaltetzen ditugunean. Gorroto, ezin ikusi eta gaitzondo zerrenda luzea dugu beraiekiko. Orduan zer esan dezakegu saguzarren inguruan. Badugu zer konta? Azteko, saguzarra ez da bat, 11 dira.
1300 espezietik goiti identifikatu dituzte zientzialariek orain arte munduan. Horrek esan nahi du, elkarren artean ezberdintasun asko dituztela. Oso irudi simplifikatua, itzal baten irudia dugu, saguzar bakar bat balitz dezala eta beti esaten dugu el murciélago, saguzarra, bakarrit bat balego dezala, baina esan bezala oso anitzek dira. Elikagai motazkotariko erabiltzen dituzte, leku ezberdin asko erabiltzen dituzte eta oso anitzak dira eta bionistasun izugarria. Ugaztunen 120 dira. Adi, lur planetan diren 5 ugaztunetik bat saguzarra da. Zer edo zer ongi egiten ari direnaren seinale? Nahi alduzu gai jakinen bat jorratzea. Ez izan dudarik idatzi mezu bat. zientzia.an abildua _es. Emaiezu jaten neuronei. Hegalak dituzten ugaztun bakarrak dira, eta horrek bizitza baldintzatzen die. Azteko hegan egiteko kopazak dira, eta horretarako eskeleto berezia izan behar dute. Egoek ematen diet hegal egiteko gaitasuna, baina bismudua ere baldintzen dute. Adibidez, egoen bitartez edo galtzen dute ur kantitate izugarria, beroa, eta horrek baldintzen du, beti lekueseetan edo kobazulotan edo zuaitzen zulotan bizi behar izatea, gauez, ibiltzea, hainbeste bero eta hainbeste setasunaz galtzeko, askotan eguna lotan eman behar dute, bestela bero gehiegi eta energia gehiegi galduko luketelako. Hortaz aparte, eta oso berezia, kokapena. Askotan esaten da saguzarrak itsuak direla. Ez da egia, baina egia da ez dutela oso ongi ikusten eta gehiago erabiltzen dutela soinua eta entzumena. Egiten dutena da soinu bat emititu eta entzuten dute soinuaren itzulera, ez? Eta analizatzen dute nola eraldatu den soinua presekin, arrapekinekin edo inguruan dauden objektuekin talka egiten. Eta horren arabera gidatzen dira basoan eta... Izurriteak kontrolpean izateko oso lan politia egiten dute. Ebroko deltan ederki asko ikasi dute. Ebroko deltan eta, arroza ekoizten den leku guztietan gertatzen bezala, urte batzuetan zitzen populazioak batzutan kilosupresalizen populazioak handitzen dira eta izugarrizko kalteak eragiten dituzte. Orduan, konturatu ziren, kabikutza jarri zituztenetik izurrite horiek ez zirela sortzen eta ziren kontrolatzen eta baiestatzen benetan saguzarrek jaten ari ziren zitza horiek ara ez eta konturatu ziren horrela zera. Kutsa jarri zituztenetik zela izurriterik egon, haiek kontrolatzen ari zirelako. Eta milioika euro aurrezten ari dira Ebroko deltako nekazariek saguzarrak horregoteagatik. Eta ben Nafarroan eta Errioxan eta egiten ari dira saiakera batzuk maztietan izurriteak diren intsektuak kontrolatzeko eta ikusten ari da kapazak diren kontrolatzeko prozesionaria populazioak ere. Orain ikertzen ari dira prozesionaria, pinu beldarra, kontrolatzeko gai diren eta beste ikerketa batzuk egiten ari dira espelsitza ezabatzeko baliogarriak izan aldaitezken. Baliteke saguzarra lagungarri izatea. Izan ere, gure basoen kalitatearen islada ere badira saguzarrak. Batzuk oso generalistak dira eta dozein lekutan bizi daitezke eta baina oroar oso espezialistak eta oso exigenteak dira habitat kalitatearekin. Eta espezie batzuk, bestein saguzarra adibidez, bakarrik bizi dira kalitate altuko bazuetan. Orduan, saguzarrak baditugu, horrek esan nahi dugu kalitateneko basoa dela. Bioaniztasuna mantentzeko baldintzak ezin dituela basoan. Saguzarren ezaugarri fisikoak ikertzea lagungarria da ingeniaritzaren hainbat arlotan. Hegan egiteko teknikek eta ekokokapenak piztu dute interesa handiena. Ekokokapena zerikusia dauka Doppler efektuarekin eta Doppler efektua asko erabiltzen da medikuntzan eta antza daukare itsasontzietan eta erabiltzen den sonar metodarekin. Hegal egiteko gaitasunari dagokienez, saguzar mota eta espezie asko badaude eta habitat ezberdinetan bizi dira. Ze habitatan bizi diren eta egoaren morfologia oso estuki lotuta daude. Saguzar bakoitzak badauka bere moldaketak eta ego zabalera eta luzera eta forma ezberdinak. Orduan hori ikertzea eta ulertzea morfologia bakoitzak nola baldintzen duen hegal egiteko gaitasuna
oso baliagarri izan daiteke mota ezberdineko hegazkinak edo hegalak egiteko. Jakinduria, kontserbatzailerik eta gehigarririk gabe, zientzia puntu-puntuan. Aurreritzien kontrako edabe prestatzeko sukaldera hurbildu gara Mariana Pal doktorearekin. Dracula da saguzarrak gehien kaltetu duen pertsonaia. Uste dut hortik atera dugula vampiroen irudia eta vampiroi dugun beldurra eta... Batman ongi dago, baina beten du kontrako irudia, ez? Batman indartsua da eta poteretsua eta superheroe eta saguzarrak dira justo kontrakoak. Babestu behar dugu eta kaltetzeko oso errazak dira, txikiak dira, ez dira beldurgarriak, ez digu minik egingo, ez dira indartsuak. Saguzarrak gure arbaso hurbilenak omen, primateen arbaso hurbilena. Nola daiteke? Arraroa bat dirudia ere, saguzarren arbaso hurbilena dira primateak. Normalean lotzen dira saguekin, baina askoz antza gehiago dute genetikoki eta evolutiboki primatekin. Ugaztunak sortu direnetik dinosauria garaia bukatu zenean eta dinosaurioak desagertzean, utxune bat sortu zen eta ugaztunak erabili zuten. Eta garai horretan izugarrizko aldakortasuna egon zen eta izugarrizko bionistasuna. Orduan, garai hartan espezie eta taxon ezberdin asko atera ziren eta hien artean saguzarrak. Guk primatea gara eta antza gehiago dugu, adibidez, saguzarrekin, saguekin edo zetazoekin edo oreinekin edo baino. Saguzarren inguruan jakin beharreko oinarrizko gauza? Ez dituztela gaixotasunak kutsatzen. Oso erraza dela hien koloniak kaltetzea, bai kumatze garaian eta bai hibernazio garaian, eragin handia izan dezakela populazioan. Animalia hoien ongizatea eta gurea estuki lotuta aldago. Habitatearen kalitatearen indikatzaile ezin hobeak dira. Orduan saguzarrak alde egiten direnean eta desagertzen diren eta zer arraro gertatzen ari da. Edo urarekin, edo airarekin, edo pestizida gehiago derabiltzen ari gara eta saguzar desagertzeak da ekosistemaren osasun ezaren sintoma. Eta bestetik kontrako ere egia da, ez? Itzelezko zerbitzuak egiten dizkigutela, bai izurrite kontrolan, bai, eta saguzarrak desagertzen be dira, horrek esan nahi du habitaten kalitatea izorratzen ari dela eta ionizasuna eta galtzen ari dela. Zer ikasi dezakegu saguzarra ezagutu du ezkero? Eta oso baliagarri da ulertzeko soinua nola funtzionatu duen, evoluzioa, eta gero hortaz aparte lehen kontatu dugun bezala ikerketa aplikatua egiteko, ez? Hegazkinak diseinatzeko, ulertzeko talde sozialak nola antolatzen diren, ze primateak eta saguzarrak oso talde hurbilak dira eta saguzarretan ematen diren talde sozial batzuk primatetan ere eta gurean ere ematen dira. Eskerrik asko, Maria, gurean izateagatik, izan ongi. COVID-19ak eragin duen ekaitza ez da, ezerezetik ustekabean sortu. Urte luzetan adituek abisatu zuten halako zerbait gainean genuela eta prestatu beharra zegoela. Klima larrialdia, bioaniztasunaren murriztea, deforestazioa, nahiko arraizoi baditugu. Honeraino gaurko gure menua. Mariana Pal, esker mila zientzia puntu-puntuan sukaldatzen laguntzeagatik. Esker mila entzule, izan untxa. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.